Hainbat herritan ume txiki bat hurbiltzen zitzaizunean, bere neurrian jartzen zenekin, era maitakor xumean. Txiki izenez, txiki gorputzez, handia maitasunean, ta handiago bilakatuko zara etorkizunean, zure txikitasunean. Ni nijo eskola. Eskola jun beharzu ordea, ikasi beharra daukizu. Nik ez dut eskola horreta jun beharrik. Ze izan nahi dek? Ni bezalako baserritarra? Eskola jun behar dizu, Jose Miel. Ikasi egin behar da. Bestela ez dago atarramentuik. Lehen beti esaten zendun eskola nahiago zendula itzulan baino. Eskolea erderaz da Hoi oain. ikasi beharra dau. Ameriketan eitea. Ez dakit erderaz alperrik haizeate. Horreatio ba, eskolan ikasikoek. Mutil honekin ez dau karreraik. Ikasi beharko ba. Bien, queridos niños. ¿Veis esto? A ver, quiero un voluntario que me diga qué es lo que tengo en la mano. Bien, esto es un anillo, y con este anillo vamos a jugar a un juego muy divertido y muy instructivo. Gracias a él aprenderéis a hablar correctamente. Txorimalo beltz honekin, erderaz besteik ez diau ikasiko mutilek. Vaya, vaya, veo que alguno está impaciente por empezar el juego. Ja. Toma para ti el anillo. Póntelo. Ahora voy a explicarte qué es lo que tienes que hacer con él. Hemendik, hemendik. Nerea! Otz, guazen bat! Beno, Hoidek! launite geldituko neok. Guazen bat! A ver, queridos niños. ¿Quién tiene el anillo? Muy bien, pasa aquí delante. ¿Cómo te llamas? Jose Miel Iztueta Kortajarena Sasiain Mujika. Muy bien, extiende la mano. ¿No has entendido? Extiende la mano así. Esto es para que aprendas a hablar correctamente. Ai, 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 ai. Jose Miel, barkau. Launak, txiki, eh? Gu hire lagunak gaituk. Min handia eman aldik. Gauza bat egin behar diau. Bai, ta hike gauza bea eitea nahi genikek. Gu pentsau diau beti euskeaz eitea. Beti, baita zihortzen bagaituzte ere, ez hau eraztune inoi pasauko. Ez pa hola jarri Jose Miel. Bihar nik egingo jat euskeaz eta berdin zaidak makila bizkar gainen hausten baite. Ta erderaz egiten diuna jata txikiu egingo jau. Errekara botako jau eraztune. Hoi ez zaidak bate inporta. Hemen geuko zeate, ni Ameriketara nijok, hara jungo neok eta hemen geu beharko zue. Ze osabaren bat daukek Ameriketan, ala? Ez? Oh, raioa! Guen maistra! Ta nundi demonio atea ekikoi? Ameriketatik idatzi ziak kartean ei. Hautza juteko esateziak. Han ez duela erderaz joka eakusten esateik. Ez! Kontxo! Hi bai bizi haizela ondo, Patxi. Hik ez dauken makila egunero probau beharrik, hi mutiltzar gelditu itzen. Hik ez dakik oain Ameriketan bezala hitz egin behar deula, ta behar bezala hitz egin nahi ez donak makila ezautuko hula. Hi, Patxi, mutiltzar gelditu intzen, eraztuna jaztea zertzan jakin be. Hemen eraztune daukena makila zeukek egunero, baina ni eneok ezkonduko maistrak eskautare. Ni eniote gehiago zanpauko, ez diat eraztuna jazteko asmoik. Mutiltzar geldituko neuki bezala, Patxi. Abalineko xemie txikie. Ik mareo behar dek, ik mundue. Eraztune, makile, erderea, txakurran salara bidali behar zituat nik. Ara, agur eskola, agur lagunak, agur gure eraztune. Samin orduan ezautu dugu, beti zenbait gozo une. Baino nazkau naiz makilapian, erdera iten zait astune, lanean hasi behar det aurki, txiki ez da hain ume. Kontxo! Ze txikie, ikasi nahi eltxero? Erakusten baiazue, hemen naiz egunero. Ni ez nijo gehiago eskola. Eskola jun behar dek ordea ikasi beharra daukek. Ez, nik ez dut eskola horreta jun beharrik. Baina nungo eskola jun nahi dek ordea? Gu pobrea gaituk. Guk ez zeuke hau diruik kolegioa patzeko, Jose Miel. Ikasi egin behar da. Bestela ez dau atarramenduik. Lehen beti esateuen eskola nahi ouela itzula baino. Eskolea erderaz da oain, jo iten gaitu euskaraz aitzea, tio. Hi bizkorra haiz da behala ikasikoek erderaz. Erderaz lanen ikasiko, het? Lanen zertan hasi behar dek. Fabrikea gogorra dek ez dek baserrie. Nik igeltsero hasi behar dut, ama. Ba zeok ze konpondua etxe hontan. Paetak zuzen egin beharko juk bestela txirritaren bertsoa botako ie. Txirritarena ze bertso da hoi ba. Behin ikusi omen zon argine andaluz bat paeta bati eusten eta hauxe bota omen zioan. Goseak ekarri du handikan honuntza, geroztik hemen dabil gure andaluza. Arginon azala ta zakurraren putza, bera eroriko dek ezakiok bultza. Baina andaluzak zortziko nagusian erantzun zion. Ez diat uste. Bai, aie, bai, hoixe. Eta zer erantzun zion ba? Hor lanan bila goizian joan, ailegatu da berandu. Horregatikan ere paretak mortero txarra izan du. Zerbait esaten hasi ezkeroz, kopeta beltza jartzen du. Nahiago nuan duro bat baino, azpian hartu bazindu. <laughs> Ieltsero, ordu gutxi sartuko dituk ieltsero. He, hori ikusiko da gero. <laughs> Hori alde tankera! Llana pasatzen ere ez dakik eta. Txiki arraioa. Hori de pulamentue baeari eragiten. Hik ez dek sekula ieltsero ikasiko enano txiki amorratua. Hori de paeta eitea. Lurrean ageri ere ez haiz eta nola egingo dek hik paeta zuzen? Festa ederra, ez da? Eh? Festa ederra? Non dituk festak? Hementxe. Eh? Eh? Nik ez diat festaik ikusten hemen. Ba, festak hementxe dituk, ez al ditugu mek ikusten hire ingurun bueltaka eta lasterka dabiltzela. Eh? Joxe Miel, alferrikaria haiz, horrek ez dik tutik ere ulertzen gizajok. Aparejadorearen semea duk. Hori dela eta gurekin hartu behar izaten diagu. Aite, aparejadorea, eh? Ba, aurrena txiki kontua aipatzen bau. Bota behar zion nik horri ulertzeko modukoa. Lehenago handia haiz ta gainea makurtu, alde intzak hankapetik txiki madarikatua. Bai, ni txikie, eta ipotxa ere banauk, baina nirea ez dek harritzekoa, ate baserritar arlotea zeuked eta. Baina hire ez zeuke gaitzekik. Nik ez zekiat ate aparejadorea izan da. Nola egin duen ni bezalako krokis txarra! Buru handia alena! Ai, Joxe Miel, famauko haute. Ze egiten duk hor geldirik? Oa agudo plomadaren bila! Ez al duk entzun? Pareta hau ez ote da sekula amaitzen, nazkatu naiz oraintxe porlanak arraitzen. Basarri ta uztapide gaur dira larraitzen, ia haien saiora ailegatzen naizen. Saio txukuna, eh? Bai, Behan du, Jose Miel. Aizuek txikie, egia al dek igeltsero hasia haizela. Eta, ze muzko saioa izan dek? Ona! Kategorikoa! Aiza, utzian nahi, nik zerbituko zienat. Kaixo, gizon. He, eskerrik asko. Motel, motel. Basoak ez dituk horrela betetzen baino. Barkatu, basarri, baino basoak horrela betetzen ditut nik goraino. Nor dugu ba, lotsagabe txiki hau. Lazkao mendiko Jose Miel. Bertsolari da. Oh? Bertsolaria ba haiz, bota zak bertsoa. Basarri ta uztapide gaur dira larraitzen, Aspertu bat hartu det bienak aditzen, hurrengoan hobeto ez badie aritzen, bidaliko ditugu zakurraren haizen. Txikie. Ona, ona bota dek bertsoa, baina tabernakoa. Hoixe, tokian tokikoa. Oh. Ik gurekin etorri behar dek. Bai, gazte, bai. Ik balkoitik aritu beharra daukak oraindik. Eta nongoa haizela esan dek. Lazkaokoa naiz, jaiotzez. Honezkero, hi ez haiz gehiago haziko, eta gaurtik aurrera, Lazkao txiki esango diagu. <laughs> Okotzetik kopeteaino, ez al gea ba hemen danak berdinek. Egie dek. Oh? Ez duk haserretu behar, Joxe Miel. Bertsolaria izan nahi baduk, handiagoak entzun beharko dituk. Bertsotan esanak baie, barkatuko ditut. Beti joko diate adarra txikia haizela. Eta hik horri buelta ematen badiok gailendu egingo haiz. Buelta ematen jakin behar ordea. Taberna barruan esan duk kokotzetik gora denak berdinak garela. Hoi ere ez dakit ba, egi-egia otean. Begira, Joxe Miel, ikartzak hau goguan. Nirekin inoiz tokatzen bazaik bertsotan aitzea, txikitasuna aipatuko diat eta jendea eure alde jarriko du. Nik ez dut bentajaik ematean nahi. E horrekin daukak bentaja inork eman gabe, handia ezin zitekek gehiago izan. Baina hi bezalako txikia handiak baino handiago ageri duk zanpatzen dutenean jaikitzen baldin badaki. Ni zuentzat Lazkao txiki izango neok baino, damutuko zaizue. <laughs> Nahiz ta barruan tristura gorde, aurpegia irrifartsu. Herririk herri ibili zinan, gehienean umoretsu. Goibel zeudenak alaitutzeko, bazenduen hainbat mezu. Txiste kontatzen paregabea, ta bertsotan berriz maisu. Txiki handia zinan zu.